Zaldeo, Martelin. Zaldeo, Rosa, ze moduz? Basabiz baina, Bai. Zue loratxo horiek zaintzen. Hementxe nabil. Bueno, gaur kontu kontari, omen gatoz. Eta hola xin behar deu, bale? Hazen ba horrela. Venga, ba. 1993ko irailaren 26an jaio zen Etxaustei baserrian Martzelina Aranburuzabala Uribe. Beteta dituen 80 urte hauetan, bizia eman dio soloan aritzeak eta sutondoko epeltasunak. Argi du ez duela baserria kalegatik aldatuko. Askotariko kontuak ekarriko ditugu gogora. Eskola garaikoak, Gaz Museoan egindako lanaren bueltakoak, eta beste kontu batzuk. Ondo ezagutzen du lehen sektorekiko duen pasioa belaunaldi berriei transmititzen jakin izan duen Martzelinak. Gainerakoen zaindaria dena. Bera da 4. belaunaldia Etxaustegin, eta 5. eta 6. ere berakin ditu. Baserrian goxo-goxo arituko gara kontu kontari. Bueno, ba, Martzeli, hemen txegaz, kafetxo ederra jarri duzu, Bueno. eta hartuta gero, kontu kontari hasiko gara, bai? Bai. Bueno, igual azteko ez dakit, zu bertan jaioa, Bai. zu etxe hontako zutabe, eta jaioa, eta bizi izandakoa. Eta ez dakit, ba, igual zure metako kontutxokin igual hasi gaik, ez da? Bueno. Ze urtekin, nola hasi zinen, eskola eta nola zan kontu? Eskolan 6 urtekin hasi ginen da. Da, ba, hola zen, hemendik kaleraino fan da. Jo, urruti geldituko zan, ez da? Ba, ordu erdi bidien. Ordu erdi, jetxi. Jetxi, ja, beste ordu. Bueno, jetxi aguru ingo dintzen. Bai. Eta bakarri jesten zineten hemendik edo nola batez? Ez, txiki-txikitetan ez, bakarrik ez. Amakin. Amaro, aitiaro, o bezinoekin nauzizu. Bai. Eta hemen eusuen zema zineten, nola jesten zineten, eh? Nire denporan 3-4. 3-4. Jetxi, eguardin? Goixin jetxi, eguardixan niko, ordu bitxiterritako eskolara fan, da 4:30 arte. Osea, que kirola itzen zenuten tope. Ba, hombre. Egunero, junda etorre, eta 3-4 bat jesten zineten. Bai, 3-4, bai. Eta eskola, ze eskola estilo, ze gogoratzen duzu, garai hartakoa, txikitsuak, bueno. Txikitsuak, bueno. Neskak eta mutile batera edo? Ez, mutilak egote ziren aparte eta neskak aparte. Eta zenbat? Ba, orduan denporan jente bastante egoen da, orduan, ba, hogeta piku bakotxetik egon zan. Ez que garai hartan gatzan jende asko. Jente asko bizi zen orduan, bai. Kanpotarrak eta etortzen ziren asko eta hemen gelditzen ziren, ez da? Bai, gero hemen di lanera bate ziren da, gero lanetik, ba. Osea, que kuadrilla orduan. Bai, kuadrilla egote zen, bai, kuadrilla. Eta zenbat urte arte egon zinen eskolan hemen? 14 urte arte. Eta gero, 14 urtekin ja, bueno, ba, ja laneko Lanera, gero. Eta hori ze lan, osea, erundik hasi zinen lehenengokotan? Lehenengo lanak? Gazfabrikara. Osea, gazfabrikan zuzenean? Bai. Eta jornada osoa, ordia? Bai, jornada osoa, bai. Egun osoa? 8 eta tema bizietara, eta ordu bizietatik xerita. Osea, ordune gora eta bera, Bai. Gatza eta hori nola egiten zenuten? Bueno, gatzak gizonezko egiten, guk enpaketa egiten garen. Ba, Guk enpaketa. Eta gatza gauen egiten den estiloa nola egoz, osea... Bai, bueno, hor lan moduen ez, baina gurrekin ja, bai, beste modu beten, baina bai, hola nitz. Ez que hola izan da, ez herri honen tradizioa, ez? Bai. Eta gero noa saltzen zen hori dana? Hori, Espainia aldera eta fatezan, nipetza duzak nora fatezan. Bai, Bai. Espainia aldera fatezan? Bai, zaitik hor kamioiek batzuetan kanpora fatezien, Bai. Hemen bezertuko zan, baina ez, gehiago kanpora fatezan. Eta zenbat urte inzen itunan? Nik 7. 7 urte, osea, 21, 21 urte, bai. Bueno, osea, que eskarmentu ere badezu gatzaiten. O behintzat enpaketatzen, ez? Bai, gatzaiten guk egiten ez. Haike zerak izate ziren da, lan astunak izate ziren orduan, ez zan oingo moduen holan zerien. Ja. Eta bestela, gazte denborako, eta zer, zeitzen zenuten igual, ba, jaixek eta izango zen dituzten, orduan ere, eta... Bai, ondo, jaixek, familixakuk etorte ziren, da hemen lehen guzun pila bat junteta gintzen, da horrega. Gatzako jai nagusiak, izaten dira, Andramaisak, orduan ere bai, ezta? Bai. Eta samilixanak ere. Orduan samilixanak ez ziren hainbeste zertzen, Ez. Ez. Gehiagoz Andramaisak. Andramaisak, bai.
Eta Andramaixetan da, ze plan egiten zenuten? Bueno, hemen jentie etortu zen, etxien jentie, eta gero, ilunkadan, musikara eta Dantzaitxe? Dantzaitxe. Dantza? Dantza. Tekitixa oso estilo izaten zen? Daneki. Jasmana, ono esaten zenuten? Egote zen, zera, bai, jasmana ez, baina salsofoia ero, ez da izateako, bai. Bai. Eta gero, orkestra betortu ziren, Bai. Orduan denbora, bai. Eta zeitzen zen, herriko plazan goien o behien o nun? Frontoien, lehengo frontoi zarra. Bai. Eta jende asko? Orduan, bueno, oin ez dakin izerra dut, baina orduan jende asko dut. Ez que Gatzako festa nik entzuna dauke. Onak izate ziren, oso ona ziren Gatzako festak. Igual da, ez dakit, udako buelta horren hori dalako, ez dakit, ez? Ez dakit, hori izango zen, zer izango zen, baina ez oso... Oso festa potenteak izan nik entzun izan dudan ez, atxabatatik eta eskoitzatik eta jende asko etortzen zen. Dana, asko etortzen zen, asko. Eta gero, zerra aurretik, nobeni egote zen, Ama Virginina, eta claro, eta gero, Andramaixegunien, bueno, txandixokuek, urtero? Urtero. Ez da izan bat urte, urteo. Izango da, asko etortu ziren, bai. Aurten ere etorri ziren, eskolako umeek ekarri zituzten urten, bai. Eta, bueno, tradizio handiko kontue. Bai, eta orduen autobusak ifintxe zituen da, jentia Arrasatea, Aretxabal eta Eskoriatza, danak... Eta bestela, hemendik inguruan festatara joaten zineten, ez da, ingurukoak, o gutxi? Gutxi, zeitik, fan detorri, bai. Urruti. Hemen dinoa, igual, gertuen zer, Leguti aldera, o... Landan, bai, Legutiro, bai. Osaetata? Ez. Ja, aurrentxo belditzezan. Arabalde hori ja gutxi? Ez, Arabaldera ez. Arabaldera ez. Hemen Maulandan egiten ziren festak, ez da? Bai, oso ondo egiten gaina, kaminuen. Eta Marinen ingo ziren, klaro? Marinen bai. Noiz di Maringo festa? Madalenak. Madalenak. Osa, que uda partekoak, oie? Bai. Bueno. Zezuk ama Maringoa zendu gaina? Bai, eta hiru bat egun, paseta gaituen. Claro. Ez que hoi una izaten da, ez da? Beste baten baserria junda harren arrimoan, ebiru egun pasata. Eta gero gu, betik bataz bestiaz, asko junteta ginen da. Ondo, orduko denporatan, zaitxik orduen, trena zauken oin ez fanbiza bain. Bai, claro. Eta trena homen nun gelditzen zen, hor hemen Beginarroko... Ez, testa zinuen, Marisanien. Marisanien. Eta gero Marisanetik? Hor apeaderara. Horre 4ena baino gainekaldetxu hortan gelditzen da hortan, ez? Bai, eta Beginarrune bai. Beginarrune bai. Eta neskak eta mutilak eta elkarrekin joaten zineten, edo? Eusko eba, neskakin ja... Neskakin eta mutilakin. Garai hortan edo sasoi hortan ezagutuko zendun Jose, ez? Ni Jose bastante geru zeltu nahen. Bastante geru. Bastante geru. Hue Arrasatetik ekarri zendun nuneaino, Bueno, bai. Ez, hombre? Eonaino etorri merda, Zea hemen dau. Bueno. Baino? Bai, hemen egon zan. Eta gero, inor baino baserritarragoa gainera? Bai, gustora egote zan baserri zen. Ze bera etzan baserritarra, ez? Bera zan kalekoa, ez? Kalekoa. Ez, bera, gu eskonduta gero, azte burutan beti hemen egote gintzen, etorritxe gintzen, Gu hemen egote gintzen. Eta bera gustora? Hombre. Zu gehiago igual Arrasatea gestea, ez da? Bueno, ez dakit, igual zuretzako izan zen... Aldaketa diferenti izan zen. Bai. Baserritik kalera, diferente da. Baina, ondo. Eta karo, kalienan urte batzuk zen ditun. Eta, nahiz, asteburuetan, eta etorri, eta hori, eta kaleko bizimodu horrek ze impresio, ze... Ez, ondo, ba. Hane ondo? Ondo, ni amul daudan eratxenez. Baina, aukeran? Nik baserri segur. Hemen gure dut. Hemen? Baina, ura eramaten zuten hemendik, ez? Bai. Arrasatekoa zan, urkulu aurreko kontuak, ez? Bai. Urkulu aurreko kontuak. Eta eramaten zenuten, hortuko dana, bueno, asterako falta itxaren gauzi, etxerako, haxe. Eta ostiralan buelta itxen zen duen? Ez, orduan zapatuen lan itxetzan, Eta gutortu gintzen zapatu ilunkaran, eta igandean buelta. Danak hartuta, bertako hori, urak, arrautza... Ura, bai, importantiena ura. Hombre, gaur egun ez da erreza baserri zen kontu ere, ez da erreza. Baina,
Baserritxe bizitzeko, ezin zeke baserritxe bizi. Ez, zaila dau. Zaila dau. Beste laguntzaren batekin, edo soldata batekin, edo beste jirau eta beste nunbaitetik, bestela... Bestela baserritxean bizitzeko zaila da. Zaila da. Zezuk, hemengo, adibidez, baserriko bizitzaren hortatik zer da gehien baloratzen duzuna, edo gehien, zer da gehien gustatzen zaizuna bizimodu hontatik, edo ze ematen dizu baserriak zeuri? Beste bizimodu bat, o beste lasaitasun bat, ero... Lasaitasun nahi bat, ez? Bai, beste lasaitasun bat dakutzula. Atera urtetan bozuia, kanpoen zaz, eta dakutzue... Hemen hauzuen gehien zenbat egon izan zari, Hemen hauzuen gehien, lauotxe daz, gehien, takenik, 10... Hemen aldamenekon Fermina eta... Baina horrek 10 erregazien, Amai, 10. Osea, 10. Eta beran? Behian 3-5. Eta gero kanpora joan izan ziren gehienak, Claro. Lanien hasitza, kanpora. Gu 7 ginen hemen, Hemen? Bai. Zure aitxe eta ama? Aitxona, tio eta tia. Aitxona, tio eta tia. Osea, 7. Bai, de gero anai eta ni. Osea, kuadrilla. Bai. Eta, etxeko janetik eta gehien bat. Bai, ekartezan, esaten zutena, ekartezan gauzi eta zera, baina bai. Ama zen duzu kaldaria? Bai, amak itxeben. Ona, gozei... Bai. Oin, bera etxakon guztetan, zukalde, animalizak eta hortu eta solu hori zeutan. Ez que lehenu esaten izuna, egoten dala, omen da, olako baserritar estilo bat, igual gehiago dana, hortu eta animalisek, eta hori, gehiago zukaldea eta hori baino. Baina, eingo hau, ez zitzaion, orduan gizonak zeitxe hauen. Zukaldean da? Zukaldean da, benaz gauratzen. Zuk aitxete guztetak ez du inoiz? Bai, aitxe ikusitzea holan zeo zerreiten, bai, baina... Gaina zure aitxe zu oso... Ni gaztien nintzen, oso gaztien nintzen, hilzanien. Zenbat urte zen itxun? 16. Eta zure anaiek? 12. Osea, gero gelitzu zineten, hemen amona ere hemen zen? Osea, zure aitxe hiltzen danen, zeintzuk zaudete hemen? Aitxen anaie eta arrebie. Osea, tio eta tia? Tio eta tia. Eta zure ama? Eta guzio. Eta zuek. Eta, orduan, hortuan da zeuk egingo zen duen ere, ala? Ez, tiok eta beti hauen. Tio gazfabrikan ibilizan. Gatzaik hauen. Bai. Zure anai ere gazfabrikan ibilitako? Ez, ara txabaltan ibilizan, da gero zeien. Berganan. Ez que soldata bat egongo zen, baina beste dana izango zen hortutik eta ateratzen zanatik, ez? Bai. Hola, moldatu behar. Da, moldau gara. Hombre, eta zalantza eta ikasi beharko dugu gaina moldatzen ere. Ez? Bai. Ze gauza askotan nik uste indarra juten nahi zegula beste leku batzutatik. Eta oinarrizko gauza galtzen. Eta gero, oingo moduko zerik premia ipesetzan egoten beste gauza batzuk ero, nik ez dakiz zer. Konformidade egoa Bai, nik petzako konforma bitxen gintzela, gauza gutxikin konforma bitxen gintzela. Eta zu gero hemen izan zara pixkat, danan telefonista eta... mediku laguntzaile eta... Zeo zerren bizan da, toketazanien, toketazana. Telefonoa danetan egon da, beti? Bai. Telefonoa zuek hemen eukidozue. Bai. Eta zuetzako gaina ezinbestekoa, ez? Bai. Egunero... Bai, telefonua beti... Eta zuen arteko hori egunero egiten zen duen, ez? Deia edo deitu edo bekuekin. Bai, ondo zazero, beti zeo zer, beti. Oinbe bai, oinbe... Eta egunero? Egunero, gazenok... Ondo zazero, beti, harreman hori zeo, beti onda. Osea, asistenta lanak bai? Toketan danien, toketan danien. Eta zeitzezu, goizero deitu? Adioz, mailu irain? Berak ero neuk. Bai? Goizero? Goizero. Eta... Ondo zaz, bai, jazta. Eta jazta. Zeo zerbir bada dau, deituko dau, esango dau, jazta. Hori ere, lagun arteko kontua, ez? Bai, ondo. Hemen hauzu hementzat, danok batabesti lagunketako dana izan da, familixe bat moduen izan da. Eta lehen hau komentau dugu, festak eta jaiegunak eta bagabonak eta hori eta...
Erropa berezia, erropa berriak eta erosten zien, igual urtean 2 aldiz edo negukoa eta udakoa, ez? Eta nola egiten zen dute, noiz izaten zen? Hori Pasko eguna, izatezan, orduen erropia estreinetako eguna izatezan. Pasko eguna da, aste santuko igandea, ez? Hori da. Eta gero, kontzesio eguna, orduen bizatezan, abrigon bat, zeo zer, erropa barrexiak, ero. Eta kontzesio eguna izango zen, hori da abendua, ez? Bai. Abendua, hor da neguko erropa hori. Eta bestea berriz da, igual udaberri, udako, ez? Aste santuko hortan, ez? Eta hemen noa joaten zineten, Gasteizera? Gasteizera, bai. Gasteizera, hemendik atzatik nipetzat joera gehiagoela Gasteizera. Bergarara eta ez? Ez, hemendik Gasteizera. Baina, Bergarakoa beti izan diela oso, hola ez? Ondo jantzitxakuek eta... Baten batzu fango ziren, igual, baina guk hemendik... Gure amainarre bat kontatzen zuen, joaten ziela, Pentekostesetan edo... Paskoetan. Ikusten erropak San Juanetan bereiek kopiatzeko, eitxeko, jostunek. Joastenak, ze soineko, ze kolore, ze hori, eta Bergara joaten ziela. Zue Gasteizera gehien bat. Bai, eta Gasteizen zen dendak onak, zera. Gaur egun jaztienak. Eke ba, oin ez da urke ba. Baina, katzako jende asko, baserri ingurukoak eta baserriko erropak edo erosteak Gasteizea joan izan da. Bai, denda bat eguen, gaina, oin legonien egon zen komentetan alabiei. Arek hemengo inguruko baserrik jarren erropak, baina ez hemenguek, alde danetakuek. Zan denda bat, dana baserriko erropia. Eta hemen inguruko dana gara joaten ziren. Bai. Hemengo, arek esakuta zituen, hemen dienak eta ez dienak, danak. Eta zuen bodako erropak eta olako horiek ere Gasteizen, klaro? Gasteizen, bai. Orduen gainera neurrira itxizen gexenak. Gordeta dukatzu soinekoa? Pues, ja, ez dukut. Ez? Jo, gauza horiek... Bai, baina... Penea da. Bai, baina etxate importantziek emuten non bere zeien baita gero. Pena da. Bai, baina... Ze behin jantzitako soineko izango zen, ala? Bai. Seguran, ez dakit, koinatan bateko norbaitek jantziko hauen, baina ez, seguramente ez. Ez, keba. Eta komunioko eta erropak horiek ere, zuek indakuak edo erosi itzen zen? Ez, ordua, komunioko erropak eta espentsa atzera behira egote zinik, orduen erosten erropak miei, Osea, ondo? Ondo, hombre. Bai, beti Elizaren kontu hori ez? Behar dan bezala jantzita, eta... Hori da. Hori. Eta horiek Gasteizen erosten zen dituen, neurrira, seguramente, ez, hori ebe? Horreik... komunizioko soinekuok eta neurrira itxezin. Orduen mentzat, ez dakit. Eta eskontzakoak ere, klaro. Bai. Eta gizonezkoak ere, hola? Sastriek eta bai, Gasteizera. Bai, sastrien neurrira. Bai. Ba, erropoik, eharrak izango ziren, tela honak, bai. Tapagauta, klaro. Orduen denporan bai. Osea, kortako gorde martzen diru, bueno. Modu batetik guztetik, zela baina itxezan da. Eso itxen zen, nahikoa, ez? Itxezan da. Batetik bestera pasauta hola ez? Ez. Bakoitza berea. Bueno, eta ze gabonetarako eta ze menu, ze prestatzen zenuten? Orduen, hasia izatezan, lehengoko zera, gero bizigue eta gero baturroi. Bizigue. Orduen denporan, Hasi eta bizigue, bizigue orduan, ez zan egongo gaur egungo... Eustaken izela hongo zan, baina... Bakailo ere bai, ala? Bakailo bai. Bizigue gehiago, igual, ez? Baina, orduan deporan igual, bizigue gehiago, Bai. Angulak eta ez? Ez, orduan ez. Berandu bai, ez da? Berandu bai. Nik uste torre gontzala sasoi bat, angulak eta zila gauza bat, nahiko, ez korrientea, baina nahiko danak... Gu Gasteizko lagun batzu gauken, San Jose unien entortzin bazkaitzen ona. Eurak angulak ekarta zituen, da guk bildutza ipintxe gaen. Joli. Ondo. Bueno, hombre, ez da menu txarra. Baina menu garai baten egiten zan, ez da? Hori, baina urtie biela, urtiek. Hoxe, baiet. Eta zuek arbigara jarrita ere baukotzu beste konturen bat, ez da arbigara jarrita. Ze eskaini zizuten arrasatekoak? Arrasateko nik arbigarak eta berak langostia.
Osea, zu jarri arbigarak eta bere langostia. Eta dana pozik. Ez? Orduan kuadrilla hundi bat gintzen, ez ginen bat eta bi. Osea, arbigarak kuadrilla jarri behar, eta langostak egongo ziren danondako beste. Bai, eta arbigara, bai, arbigara fintzen. Urtero egiten zen duen arbigara jana eta hori? Arbigara bai, arbigara bai. Gaina arbigaria denporan... Biltzea da gehien bat, ez? O zer da? Baina etorri itxesan jentia biltzen, Osea, etortzen ziren beraiek? Etorri eurak, bai. Eta gero zu jarri eta, venga. Nik jarri ez, bakotxa berak, bueno, nik kuadrillarako itxera, bai. Baina bestela etortzen jentia, eta nik eurak efintiegoen, eurak erutegoen, eurak efintiegoen da. Eta gaur behon dien, gaurko nien bebadaz, Bai. Erutzen dauenak, Etortzen zaizkizunen? Eta gero arbie, horren azpiko arbi hori, gara horiek kendu ezkero, ze pasate, ze ondatu hori, garai, bere denporia baino lehen hau, gariek entzen botzazu, gero izotza itxen badau, arbixe galdu itxen da. Orduan, batzuk etorte ziren, denporia baino lehen hau. Orduan, ezin zizion itxi, bestela... Azten, bestela ondatu itxen zan. Bestela gana ondako etzauken arbixe, arbi buru usteldu itxesan. Eta zaila hundi okitzen zenuten? Bai, orduan, lehen zaila hundi segegote zen. Bai, arbixia, bai, garixia, bai, hartua. Eta gero, animalieta ematen zenien, hori, zapero hori inda, hori arbi horrekin, nola iten zen? Ez, gordinik. Gordinik? Nik ikusita dugetola eguzitxare, bai? Bai, txarrixeitza bai. Txerriari, igual bai txerriari. Txarrixei bai. Bestela ez, bestela... Bestela ez, behixeitza gordinik. Gordinik. Eta gari ere bai? Gari, gari. Eta gero zuek ere giratzen zenuten? Hemen da nien egotezan, garixia erain ja, gero trilladora bat eguen da zera, eta trilladori etortezan bere zerien trilletako, eta trilleta zan da garixia alde bat eta lastu bestera eta... Eta gero irine eta? Bai. Eta hortik zuen dako beste edo ateratzen zen? Bai, garixia, bai. Edo irina diot, etxerako beste. Bai, eta garixia hartu zakuen, aztuen gainin da, errotara. Eta hemen errotan nuntzan, hor behien? Zerien. Bai, kastainarez... Maulondan lehenengo eta gero kastainarezen. Bueno, bisitan ozen, baina gu lehenengo maulondara bat egin zen, eta gero kastainarezen. Jo, gaur egunea urria ez dago errotaik, Zer gatzako taluek egiteko eta, bueno, goren dengo... errota, baina berriro jarri omen dute martxan. Bai, badirudi, baina, ja ez da lehenko kontu. Egoazi ginen erosten kiloak euro bat, hartu egine. Gaur egun 3 terdi. Bueno, eske, oin honek ze honeaz dana da huigota, Bai. Eta honen txoixoak eta txerri eta hori, eitxetzen duten txerri egin da hori. Bai, urtero txerri bat, bat obi, segun. Bat obi. Odolosteak, klaro. Odolosteak. Eta gero ondu dana, ondu edo... Bai, txorixuak, urde azpikuak, danak eitxezien. Baina, orduan txerri batekia, nola, negu partea bintzat eta ematen zon, ez da, eitxeko ala, ozer? Bai, eta gero urde azpiko eta txorixu, uda parte, udazken, beste txarri xilarte... Bai. Txarrien bat obi, ez dakit. Ze orduan bestela hoiz izaten zen gehien bat jaten zana, ez etxeko kontu ez? Bueno, gero oilaskuek eta konejuak. Eta gero bestela karnizeria eta hola askotan... Askotan ez, keba. Etxien... Eta ez zan hainbeste okela jaten ere, ez da? Keba. Okelia jango zaben, aztien behin jaten bezaben. Bai. Bestela babarrunak eta... Babarrunak eta berduri eta, etxeko gauzak. Igual horretik, gero, sano, eten ziren. Hombre, ez... Libra erdi okelar jan egin da zenbaten dako, igual familiin zenbat jaten zen, ba? Berako egozi eta zenbat, zu adibidez, zuen etxeako zenbat dauketzu rekuerdoa. Enaz gauratzen, baina asko ez etzan jaten orduan da, arabixia gutxitzen jatezan. Jatezan, domeketan, garbantzu ifintxezan, arabixiaz, saldie garbantzue, da gero tomatia zero piperrakin ero, baina muturtxo bat. Kada. Eta gazte hauek eta zer, gustore guzti dituzu hemen inguruan eta... Zer zure eukidozu hori kapazidade hori, eso, erakartzeko. Nik gaztie bai, nik alabi eta
zuin eta lobie ondo ikustezut, gustora da hemen. Gustora da hemen. Bai. Gaur egun ere hoia bada, ez? Bai. Arrasatetik gorutza aitea, badauke bere engantzen bat euki behar dezula zuk ere, ez? Edo zure bizimoduak, edo baserriak, nik ez dut zate, esan inori, etorzatez edo ez zatez etorri. Tordie, jarraitu daue, tordie eta kitxo. Bueno, baina igual hori da formula, ez? Zan nahi dut, eske behartutako kontuak ez dute Ez, bakotxa bera libre izen bidau alde danetan, Nik hori garbiko idut beti. Eta gustora daz. Bai. Eta, bueno, Aitziber bertakoa da, baina bere senarrare, kaletarra eta ona etorritakoa. Osea, Josiekin entzen du moduen, Aitziberrek igual egin dau. Tapa, bigarren etxera. Oin, zerak neskatilek ezatutzo, bera dala bakarrik, amama eta bixo gari elemengu bakarrik. Hombre, klaro. Bestea diela pegauek, o kanpoan jaioak edo beste bat. Hombre, eske zuek sei belaunaldi, Bai. 6, osea, 500 bat urte. Ez dakit nik, zenbat urte izango da. Hombre, gutxi gora bera, alakon bat izango da, ez? Osea, nahi dut, dala leku bat, horrek honek eukideo energia bat, eta zuendako, bai, ja zuen ADN-ean sartuta egongo da. Ez dakit, baina pausik, ez dela. Eta hori ze asmo daukatzu? Gazte honekin da ze guztauko litzaizu gezuri? Igual Aitziber, baino igual Larraitzek eta ze gustatuko litzaizu? Hombre, bueno, jarraiketan badau, guztetan badako eta jarraiketan badau, konforme. Bai. Eta bestela, baina ni pentsetan dute. Hombre, behintzate ikasketetan bai batak eta bai alabak eta bai bilobak jarraitu indauen nekazal mundu honekiko lotura, ez? Nire alaba txiki beti ikidau hau. Hau. Ona eta ona. Eta ez zuen besterik, baina Larraitzeke bai, bilobape bai. Zan edete hor ikusten dala badaula tiradizo bat, ez? Bai. Ikusiko zaitue gustora, edo ikusiko zaitue... Bai, Europe gustora eta dano gustora. Bueno, Martzelita, ez dakit, zuk ezagutuzu kalea, ezagutuzu baserria, baserritik kalera, kaletik baserrira, berriro hueltan, junda etorri, eta zure alabak jarraitu zaitu, zure bilobak jarraitzen zaitu. Bueno, garbi dauna da, zuk honekiko daukazula izugarrizko tiradizoa eta izugarrizko lotura naturarekin eta bizimodu honekin. Ez dakit, bizimodu honek zuri ze aholku emango zeniek gaur egungo gaztei edo gaur egungo... Gaurko egunien oportunidade gehiago dukela ikisteko eta ikusteko eta gauzak eiteko eta horri gauzok aprobetxatu dizela. Eta libremente elegidu dizela nahi dauena. Garbi dauna da, libremente izan behar dela kontue. Bai. Ez? Bai. Uste hori dela klabe bat. Baina, bueno, garbi dauna da, zuk eukidozula horre kriston tiradizoa, jarraitzeko gizonak, alaban gizonak, bilobak... Bueno. Hombre, hori ez da kasualidadea. Igual askatasun hori da, ez? Transmititu desuna eta liberean, Ez que bakotxa bera ibera askatasuna emunen bijako. Hor gute egiztau. Eta gero, euren konformidadi eta nomen konformidadi eta listo.